Oso zaila egiten zait ipuin literarioa definizio bat eta bakarrean kondentzatzea. Ez dago, ipuinek eragiten didaten zera hori azaltzeko azebeten hauen definiziorik. Eta baldin badago, ez dut oraindik aurkitu. Horrenbestez, ipuin gehien hitzetan bilatu dut ipuin literarioa zer den azaltzeko bidea. Julio Cortázarren hitzak neure ginez, ipuina ez da puntuka irabazten den konbate bat. Kaos irabazten dena baizik. Ipuina ez da zinema. Argazkilaritza da. Hemingwayren erara, ipuina izozmendi bata. Edo Alice Munrok esan zuen bezala, une leherkor bat. García Márquezek azaldu bezala, ipuin bat kofratu bata. Adreiuz adreiu eraikitako pareta bat baino gehiago. Iban Zalduaren hitzetan, ipuina adulteria da. Ez fideltasuna. Hori guztia da niretzat ipuin literarioa.